Eguerdion, Euskal Herria ongi etorria txorienera, gaur ostirala dugu eta ezer baino lehen. Patrizia Biteli eta Alberto Arizkorreta, zorionak. Eskerrik asko. 34 urte. Ostra, guri giro urko jarri digu, ez tala inoiz galdetu behar zen bat urte ez dakiz zer da horrenekoan, pum! Anestesia gaur. Horre txorra da die. Niretzako bai. Arro egon bida daukan adinak. Ja, baina horkanpoan dauen gizon hori telefonoz itziten betorreko guna. Gure zuzendari alegia. Horri ez galdetu, hori ez da galdetzen. Bakigu, jubila bin bidata. Ja, baina gut dakigu, baina inor gehiago ez. Bueno, baina maiatzeko dala esan dizu gaur, ez? Bai. Bueno, bai, gaur... Horrek, pastak ez ekartziarren kafiakin, asmatu itxen da bere urte betetzea beste egun baten dala. Bai, guk, Alberto eta Patrien urtea datozenean, bakiu Gabona datozela, eta Gabonekin zer datoz, Gabonetako menuak, eta gaur, klasiko handi bat ingo du, Gabonetako balio duela, ero gaur bezala ostirala, ostiral bizitarietarako, ez? Ingo ditugu askotariko frijituak. Fritos mariaus. Baina, ja gaur egun ez teia itxen inon. Bai, nik ezagutza eta arrasaten leku bat, eta gainera beti joatena zorra, baina gaur egun kroketak kolan. Ez nahi kroketak, gamba gabardinak, garunak, txerritxuletak, txerrires, arkume txuletiak, nahi duzuena. Nik arkume txuletiak kolan bariaguetan eta ez dut ezautu. Nik bai. Eta, bitu, indakarri duana da hemen Urdai azpiko kroketak ja indakarri ditut, egin ditugu hainbatetan, eta horre misteriorik ez duka. Bexamel bat ingo du, eta gero izango za, bexamel berdina ja lodiagoa, bai Urdai azpikoa botata, errezaldera. Gelatina egin jozu edo? Gelatinak egin jozu edo normalak? Ez, normalak egin ditut eta hor blokean. Gaina irina 120 ero botan nion, desente trinkoak gatu. Oso no. Hau, lehenengo errezetan moduan, bigarrena Biteli? Eta nire urte betetzea sala eta ez sala, gure izan dut bonboi batzuk ekartzea. Baina bonboi gaziak. Bueno, gazi gozoak izango dira, zebalkiek zagar konpota eta odolostea. Iepa. Bueno, hoxe da gure gaurko eskaintza, eta ezer baino lehen, az gaitezen azaltzen lehen errezetan nola joango da. Arkume txuletak eta xolomoa plantxan ingo ditugu eta ostutzen utzi. Sanjako batzu montatuko ditugu eta horiek beroko utziko ditugu baita ere. Garunak egosten jarriko ditugu uretan, irakiten hasten danetik, 10 minutuan bertan izango ditugu, gero gorde ingo ditugu. Bexamel bat ingo du, bexamel horretatik pasatuko ditugu mingaina, paparra, arkume txuletak eta york eta gazta San Jakoboak, eta horiek ostutzen utzi. Horiek gero, irinetik, arrautzatik eta oibirrindutik pasa eta preste egongo ziren frijitzeko. Bestaldetik, orlierako tarrainskak eta garunak egiteko, orli ore bat ingo du garagardoarekin, irinarekin, legamiarekin eta arrautzekin, gero horti pasatuko ditu, pasatu behar dugunak, kasuntan, tarrainskak eta garunak, eta frijitu ingo du dena gero, eta, honegin, gora San Fermin eta gora gutarrak. Ezin nuela, eta dieta pikutara. Askotarikoa, bitu ze matosai dauzkadan. Bueno, hemen bai dala garrantzitsua, gero, orlierati pasatu behar duguna, hemen kasuetan mingaina egosita daukat. Eta honek ez du behar kosinatzea. Orlierati pasatzen dundana kosinatuta egon behar da. Orduan, paparra, eta hemen berdi zaite, orliera da, bexamela geruza gainetik egiten da. Eta arkume txuletak, hauek kosinatu inbarritu eta gero pasatu behar dira. Ze bestela, bexameletik pasata, gero irina ogibirrindua eta arrautzatik eta hori pasatzean, ez zien kosinatuko era, barrutik erdi gordina eratuko zien. Orduan hori garrantzitsua. Olako askotariko frijituetan gero jartzen dira, batzuk jartzen dituzte honek txakamak hiltxoak. Oie, bexameletik pasa eta ez dute zer gehiago behar. Badaude jaki batzuk egin da daudela, guk ingo ditun San Jakobo haue bezala, oie, ez dute behar ezer. Baina gordinik doana, mesedez kosinatu. Orduan, nik hemen, gatza, garun hauek garbitu ditut, gero ura eta ospinarekin izan ditut, zuritzen, odola bota dute, eta hauek, hoxe, irakiten hasten danetik, beste 10 minutuan ero izango ditugu. Eta gero, inaldu, irinetik eta arrautzatik bakarrik pasa, ero guk ingo du moduan, orli batetik. Hori esan da, horiek, hor irakiten, eta oin, emango diot, egurra plantxari, eta hemen ingo ditugu, hoxe, gure paparra eta arkume txuletiak. Mintxe gaur lausuak martxan. Bai. Eta, mai oso bai, osagaiekin beteta, baina ezkenean hori daukie askotariko frijituek, ez? Prestakuntza desberdinak diela eta danak biedan bezala kosina bidiela. Gainera, bakoitza badauka bere egosketa puntua eta bere frijitzekoa. Eta horrek kontra esan bat eitzen dau. Esan banon hori eta osasuntxua direla, hori ez. Hori ez, esan minotzun kontra esan badauela, ze ospea daukie frijituek, batetik, esaten daue, errezak diela. Nik hau errezaldera
ez dut ikusten, azkenean pausa asko die, eta bueno, bie da, apurtxo bat praktika. Eta bestaldetik esaten die, osasuntxuak ez diela. Baina, bueno, osasuntxuak, puntu bateraino, ez? Nutrizionistek esaten daue, egosketak izan bidiela lurrunetan edo egositxe, baina ezke hau, ez dago aukerarik lurrunetan edo egositxe itxeko, edo air fryerrean, hor ez da frikitzen ez bez, frikitxu, biedan bezala, beti bezala, olixotan, holan ondo murgilduta, igerileku on bat eitxeko. Hori da. Eta, bueno, guk holan eitxegu eta holan da. Egisa da, egunerokotasun baterako, igual, ez dala proposena egunero jatia, baina gaur, egun berezia da, hau gure zuzendariaren, eta aurkezle baten urtebetetzea, beraz? Gaur hau izango da gure urtebetetze tarta. Bakri, lehen esan duzu, askotariko frigituan nos jatezien, lehen jatetxera egun berezietan juten ginenean, eta anezketzen zien, etxean, hau gaur egun, ez da, norbait egiten du. Gabonetan gure etxean, onartzen du gure etxean kroketak egiten dira, baina kroketa bakarrik. Ez da egiten, beste ezer. Ez, nirian besta. Eta nik kroketak bebai gustaten jat, da behin, egin bioz, legunen itxun onjuenak. Legunean txorienen bebai sobra usan olan eltzekari bat, eta eraman itxun etxera, eta inauen. Eta holako gauzak etxe itxut, da gero daukat poltzetan, hone die txoixuanak, hone die eltzekarianak, urdai azpikuanak eta. Eta orduan, behin esate dut, behin inbiot zanjako botxuak, behin inbiot, holako desberdinak prestatu, eta gero, poltza bakoitzatik, bi hiru ataratzea eta holako bat eitxia, ez da utxarto. Hauek inaldituzu, egiten dituzun egunean egia da, gero, izostu inaldi dela, Horregatik. Eta baina bestela, nigo batzen ez, jatetxetan, asteburuetan, ze gaina astebukaretako gauza bat zana bakarrik, juten ginenean, Juantxunean zenbatin ditudan, gaur egun horren famatudan Beñat Orma Etxegaz, Zornotzako hor, eta berarekin zenbatin ditudan, baina hori, bajartzen ginen bat hemen, beste hor, eta bin artean, tita iten genituen, baina lehenko bexameletik eta hori Josek egiten zuen, gu gazteak ginen. Beñatek 13 urte, eta nik... 13? 15. Beñat, etorri zan, argi zeukan, sukaldari izan nahi zuela, Beñat Ormatxea hundiak, jaure ibarria jatetxo bat Zornotzan, eta 13 urtekin ja, laguna San Juantxu, bere aitana, eta asteburuetan anjute zen laguntzera. Eta, gero, Ostelitza eskola juzan, gero, Aima jatetxetan egon zan, Martin Berazategi egon zan, gero egon zan baita Aretxondon sukaldari buru moduan, eta gero, bere abentura hasi zuen, eta bordao, Zornotzan, eta, egia da, izan munduan eta artista bat, eta zirikatzen artista handiena. Bai? Hor Juantxunian beba ikasiko zinuten zezube zirikatzeko. Ni formal, Beñat ezagutu nuenean, bai? Hortuan, bai, konturatu zinen? Ez, ni ikasi nuen zirikatzen. Beñaten... Zabera izan zen zure maixua. Baina, ez da, nire matxin salto txikia, nintzen berea, ez da matxin saltore nintzen iristen, beste... Nola, maia, jaingoiko maiako adar jotzaia, hori da gore Beñat. Ezagutzen bote egunen baten, kontako tzutia zein dan geixen. Zigor konfiantzan edo Beñat lehengo egunean. Bendian berakin jutia norbait txakurrekin, koskaiten aldu, ez lasai, eta txakurrak? Hau da, lotzabakorik. Klasiko handi bat, ezagutu, gabe. Claro, esaten duzu, ezagutzen du eta sirikatu indio. Hola, txe. Eta, egia da dana humoreak inartzen dutela, da... Artistia. Artistia. Vale, paperrak, xolomoa, inalduzu etxerri xolomoa, otutzen zaizuena, ero nahi duzuena hemen zartu, Gero, txuletai, arkume txuletai ere bota diet gatza, eta begere, plantxan ingo ditu. Eta gero, ostutzera. Nire arkume txuleta da, munduan gehien gustatzen gaten gauza bat. Bai? Horan, bilarruerara ez ditxute proba, baina... Prauko itxu. Gaur zuko itxuzu. Baina bera gauzat pia gustatzen gatena. Lehen frigitzean, gabizen esaten, ez dira osasuntxuak, edo puntu bateraino, kontxide dauleikela osasuntxuak edo ez. Bero, beste gauza da, depende ze oliba olio mota erabiltzen dozun, edo depende ze olio, batzutan ez da oliba olioa, frikitzeko, karo, erabat, frikitzen bai itxuzu, olako ekilore olio txar batzutan, erabili josunak, 20 aldiz, hori da gehiago. Ez da hain osasuntxua. Baina, erabiltzen baduzu oliba olio on bat, edo ekilore olio on bat, eta hori garbi mantetzen baduzu, eta fina izaten bazare, hori ez da arazorik. Hori eskotan, ez dakit, igual, janari azkarreko jatetxetan eta ikuste dituzu, olako freidora, frigitzaileak, eta ikuste dituzu hor dauzen zikinkeri danak. Hori da, zenbat aldiz erabili duten, gehiago bat hori da,
Badaude, esaten dute batzuk, kilore olioa frigitzeko eta hobea da, ez presio bati bakarrik, ni beti oliba olio sale izan naiz, baina... Temperatura gehiago aguantatzen dagoela. Baina hor nire duda dauzkat. Kontua da, gehiago dela, zenbat aldiz erabiltzen duzun olio hori frigitzeko, eta, beltza, petroleo bezala dagoela, zenik olakoek ikusi ditut. Ni be bai. Eta usaina bat, ze usain botatzen da. Eta gero bai, hau, erabiltzen bozu oliba olioa, eta betxu, hau beti da kroketak itxeko, edo hau beti da patatak itxeko, baina eske, jendeak itxe ditxu arrainak, kroketak, patatak, ogi torradak be bai, deskuidatzen bazara, ogi berdinen, olitxo berdina itxe dituzte, beraz, hortan bai kontuan auki eta gero, naiz eta garbitxu, naiz eta iragazi, hazian kroketak itxen baditxuzu zertagin baten, ogi birrindu bat dagoelan, hor jausten da, irinak, eta horrek hartzen dago, usaina hori asko, errezago erretzen da orduan, etxean be hori kontutan hartuta, ez da arriskurik. Hor, nik gertatu izan zaik, guk geneukan jatetxean geneukan bat patata frigituen dako talakoen dako, eta bestean, frigitzen genituen, fritoak, eta holan, haragi jatorrikoa, ez? Eta bai gertatu izin zaitzaigun, etorri norbait barazki jalea zala, eta patata frigituak eskatu, baina etorri zerbitzari eta esan, baina berdun frigitzen dituzuen, ez frigitu mesedez, hori, askotariko frigituak eta, hau da, jatorri animaliko gauzakin dituzuen toki berdinean ez prestatu. Orduan, hori kontutan eukin bat. Hemen, einalko enuke nik izan dut, baina zikinago eratzen da zaporetxoa. Hemen bertan bexamela egin. Gero bilarrua erako bexamela, azkenean da, bilarrua da gaina egiten zaion geruza, hemen egin. Ni, zaporetxoa, baina iunagoa eta, garbi aldera jungo gara. Hemen jarriko dana da, esnea berotzen, zero bexamela egiteko zigorrei esnea beroa gustatzen zaio. Orduan, berotzen jarriko dut, eta ero, mingaina moztuko dut, eta gero bexamel bat egiten jungo gara, baina bexamel honek kontu honta, bilarruarako izango denez, irin eta gurin kantitate gutxia eramango du. Bexamela dana berdina dira, baina ez da berdina, makarroi batzuen dako bexamel bat egitea saltza bat izango da zan, orduan, 50 gramo ero eramateitu litroko, ero gukingo duguna, hau, bilarruarako izaten dela 60-80 gramo bitartean, ero kroketen dako. Dena bexamel berdina dira, baina aldatzen dana da gurin eta irin kantitatea litroko. Horrekin, pixu bat, legunean, edo esne kantitatea, hori da, baina pixu bat, proportzia, litro batekin badakizu pixu bat dakazu, venga, kroketa gileko, 120 gramo. Eta ondo beti berdina zen, nire amak eta, aurten finak atea zizit, aurten lodiak. Ama, pixua zer, pixua badauka, baina, kontu da pixua badaukala, ez. Nik beti egunekoak itxa ditu kroketak. Egun, fin-finak. Egun gurin, egun irin eta... Finak, lantzeko saiagoak, hori dauka. Jateko xamurra bak, lantzeko saiagoak. Ibili ginen, ibili nintzen. Vale, ni ezer, bingaina eta ero hemen botako dut, hemen daukat gurina eta irina eta bexamel bat ingo dut. Besterik. Da, lehen, garuna hori, hau erabili oso ja egosteko, hori ja egositxa dau, arkume garuna, eta hori bakitzu garbitu inbidala, harakinei galdetuta ez da zebe pasatzen, baina etxean itxen bozue, kapotek aukitzen dago geruza bat, eta hori laban zorrotz batekin, hori kendu, gero ur hotzetan ondo garbitxu odola eta zikinkeri danak ataratzeko, eta gero lehortu inbidala. Gero ja, egosi, eta... errez da hau jarraitu, ia ze ondo ataratzen da. Eta paradoxikoki, garuna jatiak... Baina hori egia da. A ber, jartzen du, eta holan izango da gian, esaten bada. Izango da, Bai, esaten dabe, kontsumitzaien, kontsumitzen badozu, zure sistema inmunologikoa, zure garunan konportamendua eta azkenean zure gorputzeko funtzionamendua hobetzen dala. Azkarra bihurtze zala, esan dute. Hau, ez, esaten den gare batean hori inkak eta iten zutela, beraien etxaien da bihotza eta jaten zutela beraien. Batzuk esaten dago, jaten danetatik, gero garatu itxen dozula. Garuna jaten hasi beharko gara. Edo txarri bustana, Txarri bustana ez da, txoixua esaten da, horretako, ez? Ona zertako da. Nik esan txerri bustana, ia, esten jatzu nolan atzien, baina... Bustenik ez du behar, nik, eskerrik asko. Bustena dako, songokuk ilargi bete atatzen danean. Hori lurrek esaten dau. Eta burruka daukate ekik eta lurrek. Batek esaten dau gorila bihurtzen dela, eta besteak tximua erraldoia.
Bai, lurrek esaten du gorila dela, eta ekik esaten du tximu erraldoi bat. Oso, no? Igo itxuguna baita pasatuta, Sanjako batzuk. Txonak. Orduan, gaztaia erdian jarri, hau honek ez toka misterio handirik. Eta ero, hoxe, tamaino ontan gutxi gora era, eta ja honetan gure askotarikoa dauzkagu, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi ezberdinak. Hiru, lau, bost, zazpi desberdinak. Atzoko moduan ez gara ziko Bueno. razioa zen badan, Biteli, ez, hau ez da razio konta. Baina egia da, ataratzen dut zunean holan, honek, askotariko frigituak eta izaten dila geixen bat kroketak, ez? Eta gero, bizan jako, niak ordatzen az, udalan, arrasteko jatetxe baten ataratzen zabiela olako askotariko frigituak, eta igual gamba gabardinara egoten zan bat, eta mingain egoten zan bat, eta orduan ibiltzen ginen, satitzen, igual mingain bat, holan, 3 partetan satitzen. Baina guk olakoetan zan, pertsonako, zematekoa da maia, orduan bageneko kroketak binero izaten ziren, horrelako bat, eta orduan, segun zenbateko, eta banatzekoa baldin bazan, hori zerbitzari esaten, beha, 6ko maia da, eta orduan baganekien, 6 kroketak, 12. Betxu hori ondo dau. Olako platertza laundixe izango zen? Bueno, zein lagunentzako, Potentia. herrian jartzekoa. Vale, esnea beroa, eta orain, hemen bertan, bexamela ita jungo, naiz? Beto, nik Urina, betutzen eta hiri. orako rasiotan eta menuetan eta irakurtzen dozunean, izan biko zela edo aukera eman biko zabiela, kroketa gehiago rasiora gehitzeko edo eskatzeko. Osa, askotan sari 6, eta eskatzen ditzuzu kroketak eta rasioa die 4 edo 8. Eta gero bilibizara hor banatzen, eman biko zaben aukeria, ez? Hor, ez dakit. Baina hori normalen, nik behintzat jatetxetan egon ezenean beti, zerbait banatzeko asanean, naiz eta razioa zan bat. Bueno, eman behar duzu modu bat, nola banatu alduten bien artean. Ez dela, ez dakit, ogitxi gorkiak dira ez dakit zer. Bueno, bi erdi jarri, edo ez dakit, modun bat aukera banatzeko beraien artean. Inparrez jarri? Hori da. Bueno, zigorrek gero egingo itxu, gaur ontsa egingo zu bilarroa bilarroa iten nahi naiz, bexamela. Bilarroako bexamela iten nahi naiz. Osondo. Bilarroa da, Frantziako herritxo bat, 689 biztanle itxula, herri txiki-txikitxo bat. Baina, bexamela ez dator hortik. Kondesa, Gonzano, berak iten zuen. Markesak berak iten zuen. Bai, berak joaten zan, da, hainbeste sukaldari bezala itzalpian geratu dienak, markesan sukaldari xai otuko jakon errezeta hau, eta gero bere omenez, bilarroako markesan omenez, historian geratu jako edo sukaldaritzako liburutan eta, iraun dau. Oso gogokoa omen zan, errezeta zan bilarroa, eta horrean, bakaro. Markesa, Lord Sandwich bezala. Claro, Lord Sandwich eta Mr. Bilarroa, Miss Bilarroa. Miss Bilarroa. Bai, holaxe errezeta famatuak, eta Frantziako sukaldaritzan oso ezagunak izan dienak urtietan, baina azken aldixan, asko eta estienak ikusi. Zegero, 70. hamarkadan, hasi zan hau Nouvelle Cuisine edo kosina berria, Frantziakoa, eta berak, da oso kosina fina, da oso sukaldaritza goi mailakoa, oso sofistikatua, eta eurak esaten zauen bilarroa zala, estaldu iten zen dula horre janaria zaporea eta zan zehozolan frigitua, oso astuna, oso koipetsua, eta eurak nahi zabienin janari finaua. Orduan, urtietan eta egonda gehiago baztertuta, tabernetan, olako leku merkietan, eta baina, gero eta ez dakit geixau edo itxendan, baina jendiak ontsa apresiatzen dauela bai. Zori askotan komentau izan dugu, ez? Lehen, igual honek, ez dakit, tripakixak eta olako gauzak. Bihurtu ziren, lehen ziren gutizi bat, beti izan die gutizi bat, baina lehen kontxeratzen ziren gutizi bezala, gero egon ziren, ez dakit, 10-15 urte jatetxetan eta etzabiela itxen, ez die itxen isa, eta ontsa itxen dien leku bakoitzian, oso ospetsu dira, bueltatzen nahi zide olako gauza, etxien ez dugulako itxen, azkenean orduan. Moda kontuak di asko, ez? Moda kontuak eta oin, jenteak etxean lehen, tripakiak eta olakoak etxean izaten zituelako, baina gaur egun, etxean nok iten du, hau nok iten du etxean. Bilarroa bat etxean. Asko jota ingo izute bexamel bat, eta pasatuko izute hemengo osagai bat, ero bi. Eta neiko iruditzen zait, Baiko pentsatzen, nik uste dut kroketak bai, jendeak itxeitxula, hori bai. Kroketak orain bai. Baina bilarroa nik ikusi izan dut, hori arategixetan eta olako erretilutan zuk etxean eitxeko.
Ba, ja, Hau da, bexamelakin, oilaskoa, bexamelakin, hori. eta zuk imarduzu, Frigi- bueno, bakarrik bexamelakin ez, ogi birrindutik eta dana pasauta, ja. Bai, hori da. Bai, hor, eiten dute bat, oin ikusi izan duzu, ez duzu ikusi, arrautza bat galdarreztatu, Bai? eta holan bai. aro batean ero, eta gero utzi ostutzen, eta ero pasatu bilarruatik. Bai, Eta bai. ero irinetik arrautzatik eta ogi birrindutik, Hori eta ez da fregitzen hori duzu, nik ez behintzat. Ez daukat akordurik egin izana, Igual, Nik ez dakit. egingo denun, baina, Hainbeste errez da itxe itxugu, da hainbeste pasatzen dugu igual denbora, liburuak ikusten, sare sozialak ikusten, askotan ez dakit, askotan, benetan, enazela gogoraten. Ero, zuk Ikusi indazu, nire duten irakurri duzu. Instagramen, irakurri duten liburu baten, egin dugun txorienen, Ai. edo janduten jatetxe baten. Bueno, bexamela egin da, orduan oin, hartuko ginen horrelako erretilu bat edo zerbait, Bai. igurtzi, eta jongo gara, gure bilarrua erako, jaki guztiak hemendik pasatzen. Nahi duzuen Hau arrautza zigor, gero egozia da, ere. Ez itxasteko, ez? Hau ez Eta- itxasteko, hori da, ero hemen plastikoa jarri alduzue, baina plastiko ere olioarekin, Eta oin, probatu, gatz puntuan eta ondo gotea, gatza eta piper beltza bota diot, eta oin izango da, boixa, zardezka pare bat atzatzen baizkiezu, Patri? Bai, Hemen hon, plas, holan, bueltak emon. vuelta emon, venga, kanpora, vuelta emon, kanpora. Sosaia. Baina, bueno, bexamela inbar da, zikindu inbar da, gero hemen egia da, katxarreria zikitzen dala, Nira makitzen dago gauza bat, ez dakit berez bilarroa dan, baina egisa da bexamelakin eta itxitxula, itxin dau, olako labeko erretilu baten, Bai. molde baten, hau da, ez dakit, bizkotxo bat inbiosun lan molde karratu baten, jarten dau, urdai espikua eta gazta, urdai espikua berriz, gero bexamel geruza bat, Bai. potolua, usten dago osten, eta bertan itxentxu San Jakobuak. Berez da bilarrua bat, baina errexaua. Hola, ibili biharrean bueltak emoten eta, baina baten, gero itxeitxuna moztu, eta aurrera eta oso goxua geratzen dira. Nera man San Jakobuak Bai, ospetsua dira bintzat gure familian. Eta ez da gutxi. Ez da gutxi. Ez, familia guztietan kompetentzia handia dago. Gainera bakitzu, nire amak dauka gauza bat, ez dakit zurame berdina pasatzen gakon, konfiantzak ematen dauen gauza bat. Da, nik eskatzen batzat, jo, ama, asteburu honetan arrazaten anoia, ingoztazu San Jakobuak. Igual ingo ditxu edo, igual ez. Hau, baina, Denisek eskatzen badot, hau da, nire bikotiak, Bai, dana. Osa, dana beretako. Ja. Bai? Batzutan etxekuekin. Bai, beti, askotan, bakizu, Ez? kanpokoa beti hobia da, normalean olakotan da. Ai, maialen nahi ez dakit, 6 oski guztetako, hori erosiko. Ama, niri kafiana guztetan Gure amak bere seme alaba maite ditu pila bat. Niri be bai, maite Eta, baina gehiago etxerako... Etxerako gehiago bitxen dago. Bai, baina, bueno, egia esan ez dakite olako duen. Baina ez kontuan. A ber, zerbait maialen holan kapritxoan iken dio. Begiratuko, pentsatuko dut. Janari kontuetan da hori ez argi, ze janaria normalean ara jatera guazenean beti niko sinatzen dut. Bai? Baina bestela... Bueno, bai, bitu. Baina hau bera ikuste. Nola dia honek hori lorea dala holan txuria eta ero olako punta laranja bat dekona erdian? Kalak? Kalak maialeni pila gustatzen zizketa, maketxean aurrean dauzka, kalak. Eta beti kala dauzkanean, eramizkizu kala batzuk maialen. Eta ondo etortzen zaizen, nibe puntu pilat. Nik ez diot esaten amak esan diala, karo, nik hartzen dut, eta maialen bitu, kalak ikusi dio eta zu gazaiko goratu naz, eta hauek harri ditzik. Eta gero, karo, juten ganean, ne amak esaten, zer, eman zizkizun kalak, eta, amo, ostra! Bueno, honek ez dauka holan, ikusten duzue, jungo naiz, danak egiten, txuletak ere, arkume txuleta beste plater batera atara barko ditut, eta horrela jungoa, eta gero etorriko gara, bueno, ja dagoeneko hotza izango dugula gure garunak, orli orea egiten erakutziko izuegu, eta pixkanaka gero, dana bestea berdina da, kroketak zein hauek, irina arrautza eta hogi birrendutik pasatzia. Hoi da. Bueno, ontsa batoz. Gure kroketak hemen aurreratuta, gero mingaina, San Jakoboak, paparra, arkume txuletak, danak ingo ditu, bexamela hotza zegoenean, irinetik, arrautzatik eta hogi birrindutik. Eta oin orlia ingo dugu. Orlia egiteko, bi arrautza, hemen tempura eran egin alduzue baita, bi arrautzak kurruskari, Bai? tempura izango zen bakarrik irina eta
eta ura. Baina, bueno, guk geruza potentiagoa ingo diogunez, ez dugu nahikoa horrekin. Gaina honek, egisa da, hau ikusten dala, hau arkumetxuleta, baina bestiak igual, paparra eta San Jakobuen artean hor, egin sorpresa, ez? Horre bai pasatzen ziren. Jatetxe baten horren, eta hau izango da. Bai, egoten zan jendean mingaina zitzaiola gustatzen. Eta San Jakobak eta mingaina... Beti egoten da baten bat olako, ez? Arraro bat. Ba, beti egoten da, norbait ezaien guztada ordan. Bueno, ba, iten zan. Gero hemen, ura gazarekin, garagardoa, txampaina nahi duguna. Honek, bueno, gehiago batzatuko digu. Eta ero, legamia, hau ogiana lehorra dana, nasi, hemen nasiko du dana. Eta gero hau, pausatzen utzi behar da, kanpuan ordu pare batez. Eta hau izango zen gero, bueno, ba, gabardina erako, ba, inaldugu txipiroiak, honek xerratan, ero gambak, guk asuntan, izan dagoa inguduna da, garunak, arkume garunak hotza daudela eta moztu ditugunak, eta otarrainskak. Baina, hau, ondo nazi, etxetik aurretu eta ekarri dut. Txak, eta frigitzen gungo, ara, hoek izango dira, irinetik eta ore honetatik pasa, katz pixka botako diegu, eta frigitzen jutea. Ez daukagu frigigaiuri, baina, bueno, kasuela bat, olioz, hemen imardana da, bueltak emoten egotea ez da, hobeto da, dana oliotan urrazpian sartzea, eta hortik, gero, ja, frigitu eta kanpora. Hore da. Eta asteburu honetan ze ospatzen da? Gure urte betetzea familiakin? Bai. Baina, Santo Tomasak bai, Arrasaten Santa Masak. Arrasaten, Donostin, Bilbon, hainbat herrixetan bai ospatzen den jaieguna da. Kalkulatzen da gainera Santo Tomas eguna 1351tik ospatzen dela. Bai, eta azkenen, lehen zizaten zen, ze baserritarrak ezien euren lurren jabe, eta orduan, aro gairua pagoin bizabien urtien behin. Eta San Martin egunean, azaroak 11an, geisten ziren hirietara, baina batzuk atzeratzen ziren Santo Tomas egunera arte, abenduak 22 arte, beraz horaz izan oitxuria azoka eta jartzeko eta euren produktuak saltzeko. Ezkenien esaten zabien behitxu, irira jetxiko naz eta aprobetxauko dut viaje hau, kurtsu bat, neria saltzeko, trukian itxeko aldamenekoakin, eta hola esan Santo Tomas, gaur egun tradizioa mantentzen da, eta hor egoten dira, aberiak, sagardaua, taluak, eta gure oitxurak, gure jendia da, egun politxe izaten da, nire asko gustatzen jatzen. Ikasbideirako diru atatzen gaztiak. Sosketak eta, baina geixo izaten die... gordinak zerbitzatzen. Geixo izaten die, nik sosketak esaten naben, rifak. Bai, alaban adauzka pilo bat. Hori izan minotzun, geixo izaten dira gurasuak, nik nerabiak eskatet orten olan kariak saltzeko. Baina postua jarrita, bai, Donostine postua jartzen dute, taluan eta holan gaztiak, eta horre ibiltzen die. Hemen gauzatxo bat, egiten duzunean horlea, ikusi duzuen nola, lehenengo bustana bakarri bustenetik helduta, sartu eta utzi pixka bat, indarra hartu arte eta gorantza igotzen dela ikusi arte. Bestela, bera juten da eta itxatzik jendia batzutan beraldean. Bestela, ikusi holan kolore polita daukatenean, kanpora, eta gure garunekin berdin egingo du. Garunak guk jatetxean egia esan itxen genituen irinetik eta arrautzatik pasatuta. Gaur, horli egin behar nuenez, esan du. Gaur berezi. Berezi, egun berezi edalako. Patri eta gure Albertiton zorionak. Ez dantaratan. Gaina, jubilatu iten zeku durten. Orduan, pentsa zenbat urte dauzkan, Ateak kontuak, Kalkulatu. Gazte, prejubilazio eskatu du, 55 urtekin eskatu du aurre jubilazioa, eta... Urte sabatikoa emango du, ontxe, bidaian, Japonian, ekialde urbilera... Patri, porra badao txorienen. Baina, esan dau kafia, txorien jarraitzen badau, esaten dau, etorriko dela kafia hartzen egunero, Bai? Izabakitzu, jubilauek eta oitxuria daukie, obrak ikustia, eta... Miramoneko obrak hasi bidien ez, hemen. Txorine gabatzen da mitxertian gero, Baina, Alberto ez da gerlako. Alberto gongo da, atarako itxu periodizko bet, hemen, gazkin behitu hori da, Harrier 315, horrek oin Dabil emendik behitu, doa Lisboara emendik, atera da Parisetik, orain dela ordu bete. Ez que ez da berentut. Zuk Santo Tomas egunetan da, guztetan gatzu ataratzia... Ni Bilbora, guk beti Bilbora juten, oitxura Bilbora joateko izan dut. Familixan.
Amakin. Baina, bueno, aparkatzeko toki gutxi, jende asko, eta baina buelta eman behar da. Buelta eman behar da Bilbon giro ederra goten da. Lehen garai batean gaztetan parranda botatzeko egun zoragarri izaten zen. Bota izan ditugu batzuk parrandatzu, baina lehen juten ginen da gabaz. Arratzaldean atatzen ginen da. Bai, baina gaur egun ja olako eguneko parrandak gero eta gehiago gustatzen dizkin niri. Bai, egun zer. Bai, baina lehen ez da gizu, gaba. Ja ez da gizartzen ari garen, ero. Eldutzen. Bi razien goitut. Venga. Bat, bi, bueno. Zuretako eta niretako, ez? Zuretako eta niretako, bai. Lasei. Bueno, gero, nik bonboi batzuk jane ditut. Naiz eta odolostenak izan. Esango notzun hori da. Ez dira txokolatezkoak, baina marroiak bai. Bueno, hauek fregitzea besterik ez da. Dauzkagunean pixka danetik hemen, gero platiran txukun jartzen da jatera. Bueno, hau izango zen 3 lagunendako razioa. Hone pixua dauka. Bai, eta ez da erretilua zurin zuarko. Baita, baina bai. Hemen dauzkazue gure askotariko frigituak. Datorren asterako, asteburu honetarako, sekula faiatzen ez duen, errezeta. Nahi diezu nahi eman, Patri. Gero kroketatxo bat. Kroketa bat. Klasiko bat. Nik ez da itzertzen bitu honen. Izango dau. Kaba, da, txapelketa, mingaina, ero? Ez, hori paparra. Batu dau. Esperientzia hau gandik frituetan da. Orduan, hau mingaina, eta hori, Jakobo deuna. Alegia. Bueno, bai, jan lasai, barrura, hauek ona dela mundu guztia badaki, eta orain, bonboi berezi batzuk, Patriren eskutik. Patrik bai ez dio. Zoragarria dela, eta ni ikusgarria. Bai, eskerrik asko, Patri. Sarrerako bat bauka golan klasikoa, eta beste bat engau. Ez dakit klasikoa dan edo ez. Odolostea sagarrakin egixara kombinazioa badala tradizionala, baina bonboi forman ez da hit. Lago sagai, oso errez, eta holan da ingot. Sagar guztia 100 gramo izan ezik, kasoratxo baten jarriko, 150 mililitro urakin. 15 minutu egosi eta gero birrindu egin. Soberan geratu den sagarra txikitu ingo eta erregosi, gero odolostia txikitu eta sartaginera gehitzuko, bolatxuakin eta 10 minutu utziko osten oskaiuan. Gero odoloste bolak arrautzatik eta almendratik pasako eta frijitu ingo ditugu eta sagar pureakin zerbitzatu. Beraz, zu jan, nasa, Aitorra jandau bat, ontxe, hemen zegona. Rakorra mantendu bida da? Ez dakit, zer da rakorra? Ez dakit, zeholan esaten dauela guk ez jateko. Hale. Bueno, odolosteetaz askotaz hitz egin dugu, Euskal Herrian baizu tradizio gehien badaukaula porrupila bat, gero gantza, eta odola, noskai. Hori, eta ero espezie ezberdinak, gainera hauek lagun baten adira, ez? Hori da, lagun iraian gurasuek badaukian fabrika bat, baserri izan, getxon, eta hoxe, bago da dira. Bueno, guk uste dugula odolosteak oso gureak direla eta Homeroren Odisean aipatzen dira, ja. Antzinako Grezian gutizi bat bezala, eta hau da zirke uarteko gutizi bezala oholkietaz hitz egiten da, eta gu bakarrik bestitugu jaten oholkiak, hemendik kanpo ere jaten dira, eta hor, bueno, esan da, Argentinako parrilladan ezin dira faltatu. Baina hori behasaingo batek erakutziko sozialako lan, ez? Hombre, nik uste dut, Hego Ameriketakoak eta gehienak hemendik eramangoak izango dira, ez? El Salvadorren fritadan badago, Uruguaiko asadoan ere odolosteak egoten dira, gero Kolombiako fritangan, eta Greziako sopa beltzean. Sopa beltza? Bai, sopa beltza daukate Grezian, eta horre odolosteak badauzkate. Nik ez dut askatu dioz, baina sartu behar naiz aurkitzen nola sopa beltz hori. Hala ere, bueno, badakigu Nepalen jaken odolarekin, jak, euren behian, odola koagulatuta ere horrekin badauzkatela platerak jaten dituztena, gero Txinan odol tofua daukate,
ez dakit zer dan, odol tofua, nik Odol erositako tofua, horako buskantza bat odolostat izango da, ez? Eta tofuarekin gehituko diote, hor, oinarria denetan odola dela, Eta Taiwanen daukate antzekoa dan zerbait txerri pastela ere. Joaten bazara zu goierrira, eta esaten batzazu tofuakin eitzeko odoloste bat, estekin bat, ez dakit nora bialiko pikutara. Zeba, probatzea da, ekarri probatzeko, beti ez da, ekarri probatzeko. Ni enazaiatuko ara joatera hori proposatzera. Ez dakit. Bueno, kontua da, udazkeneko produktu bada, bakizu sasoiak edo azkenean horre Santo Tomasak eta behin dauzkazula, horre txerri hilketak eta izaten denean, hortik dator, gurea bakizu porru asko, Bizkaian 10% ere arroza usten da, Bizkaiko odolosteai 10% arroza gehitu altzaie, gero espezie ezberdinak horri biltzen dituzte, piperrautza, gero batzuk botatzen diote baita oreganoa, orduan hor, baina nik aurrek arrizkizuet burgosekoa nik enekien, eta horre daukate, esango dizut eunekoetan, euneko 45 kipula, ona izateko, kalidadeko bat izan behar da, euneko 45 kipula, euneko 20 arroza, odolostean euneko 20, gero euneko 15 gantza, txerri gantza, euneko 15 baita ere odola, txerriaren odola, eta gero gainerako urrengo euneko 5 ero gatza eta espezia ezberdinak. Hori da, burgoseko odoloste kalitatezko bat egiteko. Gero ordu betez egozten da, oesteetan sartu, ordu betez egozi, eta gero odolostea batzuek, hartzen dute eta frigitu eta inbehar da, labean egin da, berez odolostea bere hortan jan alda. Ze egozita dau, zuko odolostea egoziten da. Ja, baina lata beti, ez dakit, nik holan bere hortan gordinik? Ez dau, gurea bintzat hemengoa, barazkiduna ez dauko itxurai, baina berez egozita dagoen zerbait da, orduan, jan alko, zan, gure ez dauko itxurai. Bai, bitu, legunean esan, errezeta tradizionalen honitzen idazten hor, eta aspaldiztu jan, odoloste frigitua piperrekin. Pikillo piper batzuk, hartu salteatu, eta gero hartu odolostea sartai bat bero-bero jarri, xerra lodita moztu, eta gorritu aldeaten da bestea, eta barrukoa xamurra, eta ero, kanpoko alde bi alde horiek holan txigortuak egotea. Netako beti honena, tomateak. Holan, nik etxean egozit egiten dut beti. Ez daukatu itxuraik, ez frigitu eta ez labean, jente askok labean erreta jaten ditu odolostek, nik egozitza. Bueno, dilistaken. Hori bai, noski, baina bera bakarrik jamar bat egoziten dut. Ixa, astero jate dela odolostia eta beti dilistaken. Eta bestela, tomateak. Betio, truko bat odolostea egiteko, eta harakin batek erakuti zidan, ataletan moztu eta mikroin labean 3 minutu. Bai, mikroin labean? Mikroin labean 3 minutu. Eta zela geratzen da, testu kurruskarik geratuko da, ez? Frigitu eta modua, baina beroa, baina... Koipe barik, karo. Koipea platerean geratzen da. Eta barraia, garbi. Bai, ondo dago, baina espadu zikindu nahi, eta mikroin labea etxean gehieno daukagun ontan, bada beste aukera bat odolostea jateko, eta, hemendik animatu odolostea, ez da noski, fritoekin bezala. Hau ez da, astero jateko gauza bat. Honi jaten dute. Baina lantzian behin jateko, Patri, noizian behin, egunero... Guk etxean Nik odolostea astero jaten dute, benetan. Guk 2 asterik behin odolostea gartzen dugu, eta ekiri... Baina ekiko osoa jango luke. Baina gaina, gure harakinean odolostea dira, txikiena olakoak. Hau ematen badiot ekiri, osoa jaten du. Jango zauen. Jango zauen, baina... esaten dana, igarri gabe, eta gaina ikusten dut egiten du. Baina mingaina gatatzen duelan da. Odolostea. Emozionatu ikena, zuku mea holan ikusten duzu, eta zer zango duzu? Ez jan, nahikua da, gehiago ez. Eta zigara pixka mozten ez, egia da, odolostea jaten du, beldur gabe. Badala bai. Nik egisa da, odoloste bat jaten du, 2 pertsonako. Bat jaten dut, olako txoixo zati bat, eta olako erdixa. Erdixa hastian ez da utxek, Punta bat. Hori, puntatxo bat. Hemen jarriko puntatxo bat baino gehiago, jarriko ditugu 250 gramo, eta hau azkenean nahi dugu, apurtxo bat temperaturatzea eta sagarrakin nahaztea, ze hau zigorrak esaten da bezala kozinauta dau, gero bolatxoak ingo ditugu, eta hori, gero ostu ingo dugu, gehiago eskuekin eta errexagoa izateko biltzeko, baina berez,
ja kosinauta dau. Bai, salteatu, eta hau bada ikutu bat, benetan gozoa eta estekiak eta hemen ingen duen moduan txistorra eta honek datilak, kombinazio oso ondo. Eta gaina, holako gauzak koipetsuak eta ondo etortzen dira, jateko gero errexagoa da. Eta nik, hori, hemen iruditzen zaigu zerbait arraroa, baina hor Kanariar uhartetan badaukatean terorreko uste dela, odolosteko osoa. Eta, postre moduan joan aldan zerbait da, ze botatzen pinazia, kanela botatzen diote, azukrea, eta arraro egiten zaigu, egia da zuko odolosteat ikusten duzu, eta itxura odolosteana da, eta jaten duzunean, espero duzu zerbait gazia jatea, baina batean koska egiten dizu, eta esatezu, ostra, zer da hau? Batean kanela etortzen zaizu, espezie ezberdina, baina danak, eta azukrea dugala, azkenean, zu postreekin lotzen dituzen hainbat eta hainbat, zapore etortzen zaizkizu, eta esatuzu, eta raro ikena, baina esan goxoa da, Ni aurreneko aldian probatu nuen esan, zer dago. Eta gero guztagatzen. Gero guztagatzen. Nik ez dakit hemen. Baina esan gehiago buruan neukalako, espero nuelako zerbait gazia jatea. Nik ez dakit hemen txorien jogun, bitxu hemen pureak, aurrera itxen dau, utzeko txau honei, su motelien, da ez dakit txorien den jogun, badu Murtzian itxen daue, udako odolostea. Lehen zuk esan duzu sasoikoa dela, eta eurek, udan odoloste bat eitxia, apurtxo bat temperaturakin da, ez dago itxura hundirik. Eta eurek dauke udakua, eta da alberginia. Orduan, alberginia itxen daue, gero lan satitxu, eta hori pinaziekin, eta intxaurot ezberdinekin, mototzi, odoloste holan... Trampato joda, baina, ez da, odoloste holastea perez ez da, ez? Hori da. Orduan, utziko kosinatzen, utziko apurtxo bat, osten, epeltzen, eta gero ingo itxugu bolatxuak. Bolatxuak bai, euskaiura sartuko itxugu, 2-3 minutu, hotzak egon arte, eta gero arrautza hemen txeira biatuko, eta ogi birrindu izango bazan bezala, arrautzetik. Almendratik, rikitu, eta listo. Eta gero aukera aukiko dugu birrintzeko, baina bestela pure bat olan zapaldu, eta nik uste dut holan be, Bitu, konpota ipatu honetan, datorren astelenean, astelen gozoak, agian konpota, gabon eta konpota, dingo. Venga, ba. 24 errezeta ona. Batzuk enditzugu, orduan gauzia da, honek bolatxua ia, arrautzetik pasatzea, ogi birrindutik biharrian, honek, almendra lantxigol kixetatik, eta barrura. Kroketak gazi gozo batzuk. Azkenean baukie zagarran gozoa. Nola, kroketa, bonboiak ez duzu esan? Bueno, bonboiak. Bonboiak. Baina, bonboiak, kroketak... Hori ere hemen, egia esan, jarri aldi da, askotariko frigitu moderno batzuk, gehigarri moduan ere, plater hortan behun antzien, ez? Honek igual gozo aldera itxen dabe gehiago, horregatik... Bai, zagarran ikutuarekin. Eta bai, almendra, saltzen da belako hau gozogintzako tokixetan, ze berez errezetan, nik irakurri nagoenean, ze hau jatetxe baten jan nauen, eta hori agertzen zen, babitu. Horrek ez, almendra zatixetan. Baina ez dauka gozorik ezer, azukre horrek, Da, almendra egiten dana laukitxu eta mustu eta txigortu. Baina berez ez luke beharko, ez? Hori da txigortua bakarrik, ez? Ez dut osagaiak ikusi, baina... Bai, horrek normalin, txigortu izaten da bakarrik, o beharko luke. Izaten da hori, krokante gainetik bota izateko lan usteko zerbait. Eta hau, krokantia badao, baina gure hau zapaiak maite ditugunez. Badaude bestatzuk aurratu dituzunak. Horea. Hauekin alduzu, betegarri honekin kaneloi batzuk bete, gero bexamel bat gainetik bota, oso goxua geratzen da. Lasaina bat inalduzu betegarri honekin, eta berdinak geruzak betegarri honenak eta aherra geratzen da baita, eta gazta bai, ondo etortze zaio honek. Eta mentxe hau jarriko, hau pure azkenean ez dugu birrindu, ze azkenean, zapalduta bai, hola geratzen da, eta hau, oe bat holan izango bazan, bezala, arrako dugu minimalista aldera, 2, bakotzan dako bat. Vale. Ez, bako razioa. Hau da, behitu, 10 eurogatik, 80. hamarkadan atarako sotzuena, eta 10 eurogatik gaur egun atarako sotzuena, alako bibo, baitxo. Hau da, eredu honena. Horti, bai, gutxo era. Bueno, gaur egun ez da ini, frito razio batek ez da izan bat, lan askotariko frito zen bat izango da. Iezan, aspaldi ez ditut ikusi egizan. Nik udan janitxun, Abuztua, baina enazakoratzen preseixuana. Hementxe, odoloste, bonboiak.
Pentsatu dana gainera, koiarakin zaulan konpota rapatuko dio, gai, ez? Bai, Azpian. pensaminaren mokadutxukoak diela, baina igual gehiegi izatea. Nola ditzen die, guraso, noren da, agolzia? Ona da, Iraia familia. Iraia Madariaga. Madriaga, sorionak, errak, odolustiak, eta errezetau benetan kombinazio oso goxua, gaina kurruzkari, eta hemen dako zuen, datorren asterako ideia bat, gabonak hemen dauzkagu ate joka. Baina lehengoa, Santa Masak asteburuan. Zuek ondo pasatu buruan, erenean, txorri-txorinean.